Google Docs erabiltzeko, Googleen Google Docs jarri, zuen Googleeko erabiltzailea eta pasahitza jarri, eta hemen agertuko zarete. Gelako kutxa beltzaren erabiltzailearekin eta pasaitzarekin sartu naiz hemen. Hemen create hontan jartzen badugu adibidez document, bauzkazue presentation da beste batzuk, document, sartuko gara Wordeko dokumento baten antzeko dokumento batean. Ikusten duzue, hemen idazteko daukagu Wordeko dokumento batean bezala, eta antzeko gauza dauzkazu hemen goian, gauza gutxigo, funtzio gutxigo, baina antzeko zerbait. Idaz ezagun zerbait. Vale. Orain, izen bat jarriko diogu. Rename. Kutxa beltza docs. Konpartitzeko, ona gora etorri behar dugu, share jartzen duen honetan, oaintxe bertan, private to only me daukagu, hau da, bakarrik komentuaren jabeak erabil dezake eta ikus dezake, hori aldatu egingo dugu. Share klikatzen dugu, eta hemen aldatu dezakegu zein den dokumentuaren jabea eta zeinek ikus dezaken. Jabea ez dugu aldatuko. Aldatuko dugu zeinek ikus dezaken. Hemen change klikatuta, hiru aukera dauzkagu, bat public on the web, interneten libre edo zeinek ikustea, anyone with a link, hau da, esteka baten bitartez sartzeko aukera izatea edo zeinek, edo private, hau da, bakarrik jabeak ikustea. Guk jarriko dugu anyone with a link. Estekaren bitartez sartu ahal izateko. Save, hemen agertzen zaigu esteka. Esteka hau klikatuta, sartuko ginateke dokumentuan. Kopiatu egingo dugu esteka. Gelako kutxa beltza blogean sartuko gara, eta bertan zintzilikatuko dugu izenburu bat jarriko diogu. Eta hemen esteka. Aceptar. Publicar. Blogera sartzen garenean, hemen dago. Hemen klikatzen dugunean, hau da dokumentora sartzeko esteka.